eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilaren 7 da, osteguna, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. ELA, LAB, STEILAS eta ESK sindikatuek bat egin dute Euskalgintzaren Kontseiluak Nafarroan deitutako manifestazioarekin eta bertan parte hartzeko deia egin dute. Manifestazioa maiatzaren 7 deitu dute eta arratsaldeko 5:30 aterako da Antoniuti parketik. Osasun publikoak persona kalteberekiko prebentzio neurriak azpimarratu ditu, koronavirusak eragindako ospitalaratzen igoera txiki baten aurrean. Nafarroko Gobernuko lehendakariak Berdintasunerako Kontseiluaren lana aitortu du bere 25. urteurrenean eta gobernuaren konpromisoa berretsi du politika feministekiko. Foruzaingoaren plan estrategikoko proiektu ehuneko 80 garatzen edo amaitzen ari dira. Nafarroan errenta bermatua jasotzen duten personek ehuneko 40 lan kontratu gehiago sinatu zituzten 2021ean, 20.548 zatera iritsi arte. Gobernuak 8 milioi euro baino gehiago bideratuko ditu 2021eko abenduko eurite eta uholdek eragindako kalteak konpontzeko jarduera planera. LAB sindikatuak SOS Arrazakeria Nafarroa elkarteak eta etxeko langileen bi elkartek elkartaratze eginen dute datorren larunbatean apirilak 9 Iruñan etxeko langile eta zaintzaileendako eskubide guztiak aldarrikatzeko. Iruñeko udaleko EH Bilduk, PSNek eta Gero Abaik ekimen bat eramango dute ostegun hontako osoko bilkurara. Frankismoak errepresialiatutako emakumearen izena txantrean sortzen ari diren 8 kale berriei jartzeko. Sanduzelaiko Gortari doktorearen plazak instalazio fotovoltaiko bat estrenatu du, bertako pergolan eta estalkia aurrendako jolasgunean. Korreosegetan bideko udalerrien elkarteak beste helburu bat proposatu diete Santiagora bidaiatzen dutenei, garapen jasangarriaren helburuen alde lan egitea. Zibibox Milagrosak kontzientzia inklusiboa sustatzen du auzoko adingabeen artean, eskuz esku zikloaren bidez. Ostotza eta loretze bereziko zuhaitzak landatzen ari da Baztango udala. Magnak udalez gaindiko eragin plan sektoriala moduan tramitatu nahi du erdizen egin nahi duen meategi proiektua. Herritarren parte hartzea bermatzeko eta justifikatzeko bilera publikoak egin behar dituzte. Lehenbizikoak Artzainen egin zen atzo eta Erdiz Biziri plataformak protesta egin zuen kanpoko aldean. Larunbatean korrika, malerreka, bortziri eta xaretatik pasatuko da, hori dela eta hainbat ekitaldi antolatu dituzte girotzeko. Pandemiak eragindako 2 urteko etenaldiaren ondotik apirilaren 30ean Nafarroaren eguna ospatuko dute berriz Baigorrin zutik gintezen berriz leloarekin. Erratzukoak ere etziren sorginek 1611an erratzun gertatutako historia islatzen duen antzerkia aurkeztuko dute apirilaren 8 eta 9 erratzun. Musika independentearen min sariak izango dira Nafarroarenan apirilaren 27an Nafarroko 5 finalistekin. Beietz taldeak bere bigarren diska askatua ingura kaleratu du. ELA, LAB, STEILAS eta ESK sindikatuek bat egin dute Euskalgintzaren Kontseiluak Nafarroan deitutako manifestazioarekin eta bertan parte hartzeko deia egin dute. Manifestazioa maiatzaren 7 deitu dute eta arratsaldeko 5:30 aterako da Antoniuti parketik. Euskaran Nafarroako hizkuntza den aldetik Nafarroa osoan hartu behar dela kontuan adierazi dute. ELA, LAB, STEILAS eta ESK sindikatuek bat egin dute Euskalgintzaren Kontseiluak Nafarroan deitutako manifestazioarekin eta bertan parte hartzeko deia zabaldu dute. Sindikatuetako ordezkariak oso kritiko agertu dira gobernuak aurkeztu duen dekretuaren zirriborro proposamenarekin. Euskara Nafarroko hizkuntza den aldetik uste dute Nafarroa osoan hartu behar dela kontuan. Gaur hemen gauden sindikatuak, Nafarroako gobernuak administrazio publikoetan euskararen ezagutza baloratzeko prestatzen ari den dekretuarekin oso kritiko gara. Gure ustez, dekretu hau hizkuntza eskubideen garapenaren ikuspuntutik atzerapausoa da. Dekretua euskara gutxiesten duelako eta euskal hiztunak mespretsatu egiten dituelako. Zentzu horretan, gogoratu behar da, Nafarroako eskuinak 2009ko garren urtean egindako dekretuan, dekretu berri honek baina eskuzabalagoago zela batez ere eremu mistoan. Eta hori, 10 urte beranduago eta UPN Nafar gobernuan ez dagoen
gobernu batean horrelako atzerapausoak ikustea guztiz onartezina da. Gainera kontuan izan behar dugu, Nafarroako gobernuak elak eta labek egindako ekarpenak, zirriborroari egindako ekarpenak albo batera utzi dutela. Eta hori argi ikusten du zen izan den Nafar gobernuko borondatea hasieratik. Eta borondatea izan da Euskaldunen eskubideak gutxiestea. Azken finean, hemen gauden lau sindikatuen ustez, euskara Nafarroako berezko hizkuntza den heinean, erkidego osoan hartu behar da kontuan. Eta hori lortzeko, zonifikazioarekin bukatzea ezinbestekoa da. Testuinguru honetan, hemen gauden lau sindikatuek oso argi daukagu behin betikoz zonifikazioarekin amaitzeko. Eta Euskaldunen eskubideak bermatuko dituen dekretu bat lortzeko ezinbestekoa izango dela mobilizazioa. Eta horregatik bat egiten dugu maiatzaren 7an kontseiluak deitutako manifestazioarekin. Lab sindikatutik lau elementu kokatuko ditugu. Lehenik, deialdi berezi bat egin nahi diogu Nafarroako langilei maiatzaren 7an kalera ateratzeko. Hemen gauden sindikatuok ezagutzen dugu UPN eta PSNek urteetan ezarritako bazterketa eremu sindikalean. Eta ikusten duguna da ezinbestekoa dela mobilizazioa eta aktibazio soziala euskarak pairatzen duen egoerari buelta emateko. Beste era batera esan da, berdintasunean oinarritutako Nafarroa eta etorkizunari bidea irekitzeko eta aukerak zabaltzeko. Hori baita gure esku dagoena eta hori baita gure zeregin nagusia. Eraginkorrak izan behar gara euskararen alde urratsak emateko eta euskara ofiziala izateko Nafarroa osoan. Eta ikuspegi honetatik gobernuari interpelazio bat egiten dio. Bada momentua ekintza proaktibo eta positiboak egiteko. Bada momentua Nafar guztien eskubideak bermatzeko. Eta bada momentua euskara, Nafarroako ondarearen partea denean babesteko eta zaintzeko. Bigarrenik, gure ustez ez dago inolako arrazoirik herritarren hizkuntza eskubideak irizpide geografikoen menpe egoteko. Honen atzean egon daiteken argudio bakarra da helburu politiko bat, esan bezala herritar batzuk baztertzeko eta diskriminazioa eta inposizioa ezartzeko. Eta honi amaiera bat eman behar diogu. Zonifikazioaren araberako sailkapen sozial bat onartezina da ikuspegi demokratiko batetik eta esan bezala ezin dugu onartu. Hirugarrenik, eremu mistoko 14 lanpostuk bakarrik jasoko dituzte izango dute euskarari ematen zaizkion ondarrak. Eta esan behar dugu dekretu hau horrekin, irizpide honekin badela lasdarkeria juridiko eta teknikoa. Gobernuak badaki irizpide honen atzean ez dagoela irizpide juridikorik eta azkenean dekretu hau epaitegira eramango dutela eta beste behin ere epaiak honen inguruan erabakiak hartuko dituztela. Badakitelako ez dagoela inolako justifikaziorik Iruñetik zerbitzu orokorrak ez emateko eta euskaldunek zerbitzu orokor horiek euskaraz jasotzeko. Eta laugarrenik esan behar da iraina dela Nafarroan ingelesa, frantsesa edota alemana euskara baino balio gehiago ematea. Esan dezakegu egoera horrek ez duela inolako loturarekin errealitatearekin. Hori askotan txibidek aipatzen du, ez? 15% euskalduna da Nafarroan, baina aldiz hezkuntza kenduta Nafarroako administrazio orokorreko lanpostuen 2% bakarrik elebidunak dira. Honek erakusten duguna da, gobernu honen erabakien artean supremazismoa dagoela, beraien inposizioa dagoela eta argi geratzen da PSN euskarari dagokionez muturreko eskuinarekin bat egiten duela eta jarrera atzerakoi bat duela. Kideek esandakoari segituz eta hezkuntzari dagokionez, nabarmendu nahi dugu gobernuak atzerriko hizkuntzekin duen obsesioa. Egunotan, adierazle berri baten berri izan dugu.
Izan ere, jakinarazi digute, hezkuntza publikoko lanpostuetan ingelesaren derrigorrezko ezagutza ezarri nahi dutela. Sindikatuen partetik, onartezina da trabak jartzea euskal hezkuntzari eta euskararen hedapena sustatu beharrean, honen kontra egitea, eta aldiz, bai bezalako programak inposatu, Nafarroa osoan inposatu, eta hauek egonkortzeko estrategiei ekitea hezkuntza departamentutik. Horrela ba, argi ikusten dugu administrazioan eta hezkuntza departamentuan euskara alboratzearen aldeko apostua egiten dutela, eta honen ordez, euskara bultzatu ordez, kanpoko hizkuntzei aitortza ematen dietela. Gauzak horrela, hemen gauden sindikatuok, ELA, LAB, Steilas eta ESEKak, aipatu dugun dekretua atzera pausoa dela uste dugu. Eta euskara, Nafarroako berezko hizkuntza den aldetik, zonifikazioarekin bukatzea ezinbestekotzat jotzen dugu. Horrela ba, maiatzaren 7an, Nafar guztion hizkuntza eskubideak errespetatuko dituen dekretu bat exigitzeko, batuko gara deitutako manifestazio horretan. Egoera honen aurrean eta dekretu honek ez du konponduko bakarrik bi galdera txikiak. Nola senti daiteke hiztun bat bere bertako hizkuntza ezagutzeagatik, nola senti daiteke arrotza bere herrian? Herriberako euskaldun bat zergatik eta nola senti daiteke arrotza bere herria bertako hizkuntza ezagutzeagatik. Hori suertatzen da adibide bat besterik ez, eta dekretu honek ez du olako historia konponduko. Eta bigarrena, nola da posible bertako talde bat, kolektibo bat, beldur egotea bertako hizkuntz baten aurrean. Eta hori suertatzen da bai Navarra Suma UPNekin, bai PSNekin eta bai beste hainbat taldeekin. Nola da posible hori? Ze suertatzen da bere buruetan beldurra sentitzeko bertako eta bere kolektibitatearen hizkuntza den euskara aurrean. Osasun publikoak pertsona kalte berekiko prebentzio neurriak azpimarratu ditu COVID-19ak eragindako ospitaleratzen igoera txiki baten aurrean. Adin handieneko pertsonengan intzidentziak egonkor jarraitzen du, probak egiteko lehentasuna duen taldea baita oro har behera egin duen arren. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren azken txostenaren arabera, koronavirusak eragindako ospitaleratzek gora egin zuten pixka bat pasaden astean. 25 ospitaleratzera iritsi baitzen, aurreko astean 18 izan ziren. Intzidentzia 30% jaitsi zen, baina egonkor mantendu zen 75 urtetik gorakoen artean. Martxoren 28tik apirilaren 3 bitarte izandako ospitaleratze kopurua azken 6 astetako baliorik altuena da. Izan ere, nolabaiteko egonkortasuna mantendu zen eta ospitaleratzek ez ziren 20tik gorakoak izan. Gainera, txostena jasotzen duenez, ospitaleratzetako 2 zainketa intensiboetako unitatean izan ziren. Aldiz, otsailaren erdialdetik zainketa intensiboetako unitatetan koronavirusak eragindako asteko ospitaleratze berrien kopurua 0 eta 1 arteko izan zen. Heriotzak bestalde aurreko astekoen balio bersuan kokatzen ziren. 5 pertsona hil baitziren gaixotasun horren ondorioz. Otsailaren amaieratik koronavirusak eragindako asteroko heriotzak 4 eta 6 artean kokatu dira. Asteko osasun bilakaeraren txostenean jasotzen denez, hau da joan den astetik txosten epidemiologikoarekin eta udal eraginarekin batera, konsulta daiteke gobernu irekiaren atariko estekan gaztelaniaz eta euskeraz, alten eta bajen balantze egin ondoren, ospitale egoera egonkor mantendu zen pasaden astean. 45 gaixorekin hasi eta 47rekin itxi baitzen. Zainketa intensiboko unitatean berriz igandean bertan zegoen 5 pazienteko kopurua. Txibiten lehendakariak Nafarroako berdintasunerako kontseiluaren lana aitortu du bere 25. urteurrenean eta gobernuaren konpromisoa berretsi du politika feministekiko.
Azaldu du gobernuak laster aurkeztuko duela berdintasunerako plan estrategikoa aurrera egiten jarraitzeko. Nafarroko lehendakariak gobernuaren konpromisoa berretsi du berdintasunean aurrera egiteko. 2022-2027 aldirako berdintasunerako plan estrategiko berria jarri du adibide foru gobernua lantzen ari dena. Hala iragarri du Nafarroko Berdintasun Kontseilua aintzatesteko ekitaldian. Kontseilu horrek 25 urteko ibilbidea egin du gizonen eta emakumeen arteko berdintasunaren alde eta foru erkidegoan berdintasun politika publikoak ezartzeko funtsezko zeregina bete du. Bere hitzaldian, lehendakariak erakunde honek urtetan zehar egin duen lana eskertu du. Bere lana erreferente izan baita eta baita Nafarroko Berdintasun Kontseilu bezalako erakundei esker berdintasuna erdigunean kokatu da, bai legetan, bai politika publikoetan. Era berean, Nafarroko proiektuek eta estrategiek aurrera jarraitzea eta hobetzea nahi duela adierazi du, parte hartzeari eta konpromiso kolektiboari esker. Foruzaingoaren plan estrategikoko proiektuen 80% garatzen edo amaitzen ari dira. Hala jakinarazi diete kontseilariari eta herrizaingoko zuzendari nagusiari Foruzaingoko buruarekin eta komisoarekin egindako bilera batean eta 2021eko memoria ere aurkeztu dute. Atzo goizean lehendakaritzako berdintasuneko funtzio publikoko eta barneko kontseilaria Javier Remirez eta barneko zuzendari nagusia Amparo López, Juan Carlos Zapiko Foruzaingoko buruarekin eta kidegoko arlo guztietako komisario nagusiekin elkartu dira. Foruzaingoaren 2023 plan estrategikoaren jarraipena egiteko. Bileran 2020-2023 aldirako Foruzaingoaren plan estrategikoaren azken jarraipen txostena aurkeztu da. Bertan, azaltzen denez plana osatzen duten 30 proiektuen 67 abian daude. 23 amaitu dira eta proiektuen 10 oraindik zain daude edo ez daude hasita. Amaitutako proiektuen artean nabarmentzekoak dira inteligentzia ereduaren definizioa urteko bigarren seilekoan onartzea aurreikusita badago. Eta erretiroa aurreratzeko akordioa lortzea. Laster estatuarekin ura izabidetzeko formula zehaztu arte. Modernizazioaren eta garapen teknologikoaren ardatzean nabarmentzekoa da dron zerbitzu bat martxan jartzea. Proiektu hau tripulaziorik gabeko aireontzien arloko GIGB lanetara bideratuta dago. Gaur egun dagoeneko erabiltzen dira trafiko eta intereseko eremuak zaintzeko eta hondamendien edo istripuen ondoren istripua izan duten eremuak berrera ikitzeko eta frogak egiten ari dira erabilera espezifikoetarako ala nola personak aurkitzeko. Nafarroan errenta bermatua jasotzen duten pertsonek 40%an lan kontratu gehiago sinatu zituzten 2021ean, 20.558 izatera iritsi arte. Iazko abenduaren 31an laguntza hori jasotzen zuten familia unitateak 4,3 gutxitu dira 2020ko hil beraren aldean. Nafarroan bermatutako errenta jasotzen duten pertsonek sinatutako kontratuen kopuru 40% igo zen 2021ean aintzineko urtearen aldean. Guztira 20.558 izan ziren sinatutako lan kontratuak. Horrela, egiaztatzen da Nafarroko Gobernuko Eskubide Sozialen Departamentoak egindako errenta bermatuaren Nafarroko prestazioaren urteko balantzean, non 28%ko igoera islatzen den kontratuak sinatu zituzten pertsonen artean 2020arekin alderatuta. Guztira 6.764 herritarrek lortu zituzten batez besteko 3,03 kontratu pertsona bakoitzeko. Halaber, errenta bermatua jasotzen duten familia unitateen 27% inguru dira laguntza hau laneko diru sarrerarekin osatzen dutenak, eta horrek egiaztatzen du prestazioen garrantzia gizarte babes modura, ez bakarrik bere kide guztiak langabezian dituzten familientzat baizik eta halaber langile pobreak bezala ezagutzen direnentzat, hau da, behin-behineko enpleguak lanaldi partzialak eta oro har prekarioak dituzten pertsonak nabarmendu du Carmen Maestu Eskubide Sozialen kontseilariak. Gobernuak 8 milioi euro baino gehiago bideratuko ditu 2021eko abenduko eurite eta uholdeek eragindako kaltea konpontzeko jarduera planera. Horren helburu da eragindako kalteak eta galera konpontzeko deituko diren laguntza lerroak
aurrekontu zornitzea, bai eta kaltetutako eremuen normaltasunera itzultzea erraztea ere. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran 2021ko abenduko eurite eta ezoiko uholdek eragindako kalteak konpontzeko 8.155.814 euroko jarduketa plana onetsi du. Ekimenaren helburua da euriteen eta uholden ondorioz eragindako kalteak eta galerak konpontzeko deituko diren laguntza lerroak aurrekontu zornitzea naiz kaltetutako eremuak normaltasunera itzultzea erraztea. Planean aurreikusitako jardueretan 6 neurri zehazten dira: nekazaritza azpiegitura publikoa konpontzeko laguntzak, konponketa eta ordezkatze kostuetarako, hoien titulartasun Nafarroko toki erakundena bada edo erakunde horiek gauzatu badituzte. Ureztatzaileen komunitateetako nekazaritza azpiegitura konpontzeko laguntzak. Nekazaritza azpiegituren konponketa edo ordezkatze kostuetarako, hoien titulartasuna ureztatzaileen komunitatena bada. Udal titulartasuneko toki azpiegitura konpontzea eta nekazaritza eta abeltzaintza ustiategitako elementuen kalteak. Pasaden abenduan Nafarroan ohi baino askoz ere euri gehiago egin zuen eta intentsitate desberdineko uholdeak izan ziren. Era horretan, Ebro ibaia ohi baino askoz ere gehiago hazi zen. Ondorioz izandako ur goraldiek eta uholdek naiz iparraldeko uholde euriek bertzea bertze kalte handiak eragin zituzten azpiegitura publiko eta pribatuetan. Galerak, nekazaritza eta abeltzaintza ustiategietan, kalteak ingurunean naiz ondasun publiko eta pribatuetan. Egoera horren aurrean foru exekutibak zenbait neurri bideratuko ditu izandako kalteak konpontzeko, kaltetutako azpiegiturak lehengoratzeko eta kaltetuak konpentsatzeko. Lab sindikatuak SOS Arrazakerian Nafarroa elkarteak eta etxeko langileen bi elkartek elkarretaratzea eginen dute hurrengo larunbatean apirilaren 9an, Iruñean etxeko langile eta zaintzaileendako eskubide guztiak aldarrikatzeko. Lab sindikatuak SOS Arrazakerian Nafarroa elkarteak eta etxeko langileen bi elkartek elkartaratzea eginen dute datorren larunbatean apirilak 9 Iruñan. Etxeko langile eta zaintzaileendako eskubide guztiak aldarrikatzeko, zehazki, bertan bera uztea etxeko langileen araubide berezia eta berehala berrestea lanaren nazioarteko erakundearen 189. hitzarmena. Langabeziaren prestazio osorik kobratzeko eskubidea. Laneko arriskuen prebentziori buruzko legearen aplikazio esparruaren barruan sartzea. Izan ere, gaur den egunean lege horren aplikazioa esparrutik kanpo daude. Eta baitere atzerritartasunaren legea indargabetzea eta baldintzari gabeko ohiz kanpoko erregulazio bat egitea Nafarroan eta estatuan egoera irregularrean bizi diren pertsona guztientzat. Iruñeko udaleko EH Bilduk PSNek eta Geroa Baik ekimen bat eramango dute ostegun honetako osoko bilkurara frankismoak errepresaliatutako emakumeen izena txantrean sortzen ari diren 8 kale berriei jartzeko. Hauek dira proposatu dituzten izenak: Julia Bea Soto, Teodora Serrano, Aurora Gómez Urrutia, Julia Fernández Zabaleta, María Luisa Elío Bernal, Josefina Gerendiain Caro, Nemesia Bastantu Rau, Ramona Zapatero Zapatel, Matilde Huizi eta María del Carmen Uder Carlosena. Iruñeko udaleko EH Bilduk PSNek eta Geroa Baik ekimen bat eramango dute gaur osoko bilkurara frankismoak errepresaliatutako emakumeren izena txantrean sortzen ari diren 8 kale berriei jartzeko. Hauek dira proposatu dituzten izena: Julia Bea Soto, Teodora Serrano, Aurora Gómez Urrutia, Julia Fernández Zabaleta, María Luisa Elío Bernal, Josefina Gerendiain Cano, Nemesia Bastantu Rau, Ramona Zapatero Zapatel, Matilde Huizi eta María del Carmen Uder Carlosena. Sanduzelaiko Gortari doktorearen plazak instalazio fotovoltaiko bat estreinatu du bertako pergolan eta estalkia horrendako jolasgunean. Hirigintza gerentziak eta batzordeak 132.800 euroko inbertsioa izan duten bi instalazioen xehetasunak ezagutu dituzte. Bi instalazio hoiek Sanduzelaiko Gortari doktorearen plazaren fisionomia aldatu dute. Hirigintza gerentziak eta batzordeak bisitatu dute plazako pergolaren goiko aldean dagoen autokonsumorako instalazio fotovoltaiko berria eta duela gutxi estalia den aurrendako jolasgunea. Iruñeko udalak 53.582 eta 69.200 euro inbertitu ditu urrenez urren.
Instalazio fotovoltaikoak 440 batioko 72 moduluz osatuta dago eta dagoeneko plazan zegoen egurrezko egitura baten gainean jarri da. Instalatutako potentziarik gorena 31,7 kilobatiokoa da eta moduluak pergolarekiko planokideak dira. Autokonsumorako, hau da soberakinen konpentsazioarekin modalitatean legeztatutako instalazio fotovoltaikoak plaza berean dagoen Sanduzelaiko Zibiboxaren energia menpekotasuna murriztu eta energia sortuko du. Egungo merkatu elektrikoek baino prezio merkeagoan. Gainera panelak pergolaren goiko aldean sabai gisa jartzeak egon leku bizigarriago bat sortzen du eguzkiaz eta prezipitazioez babesteko. Plazaren profila aldatu eginda ere, aurrendako jolasgunean instalatutako estalkiari esker eta horrek eremua eguralditik babestuko ditu. 79.200 euro inbertitu dira diseinu konplexo duen aurrendako parkea estaltzen duen estalkia sortzeko duen itxura eta inguratzen duten zuhaitz eta txorkoak direla eta. Proposatutako estalkia asimetrikoa da. 5,80 metroko altuerako 2 arkurekin, tearen beheko aldetik abiatzen direnak eta egitura zuhaitz handienekin talka ez egitea helburu dutenak. Jolasgunearen 252 metro karratuak estaltzeko estalkia eusten duten 4 eta 3 metroko hainbat zutabe jarri dira. Korreosek eta Bideko udalerrien elkarteak beste helburu bat proposatu diete Santiagora bidaiatzen dutenei. Garapen jasangarriaren helburuen alde lan egitea. #bide jasangarria 2030 agendarako bidean ibiltariek izan ditzazketen ohiturei buruzko sentsibilizazio kanpaina da. Iruña bideko lehena aukeratu dute bide jasangarri ekimena aurkezteko Doneiakoe bideko udalerrien elkartearekin elkarlanean egindako posta kanpaina bat. Erromesak 2030 agendaren helburuak lortzen lagunduko duten portaeretara ohiturak aldatzera animatzeko, baita Doneiakoe bidean ere. Iruñako alkatea eta Doneiakoe bideko udalerrien elkarteko presidenteak eta Iban Maroto Market postako zuzendariak azaldu dutenez, informazio eta sensibilizazio kanpaina honen helburua 2030ko agendaren esparruan aldarrikatutako 17 helburuak ezagutaraztea eta Jakobea ibilbidera hurbiltzea da. Proposamenak helburu bakoitzari lotutako ekintza zehatzei buruzko mezuak biltzen ditu. Bidean eta erromes bakoitzaren bizitzan nola aplikatu daitezken azaltzen duen gida txiki bat, aterpetxeak, posta bulegoak, turismo bulegoak eta Frantziako bide osoko tokiko saltokiak ekimen honekin bat egingo dute, tokiko merkataritza eta merkataritza arduratsua, birziklapena, erromesen eta Doneiakoeko herrietako biztanleen arteko kultura artekotasuna edo bidalketa arduratsuak sustatzen dituzten mezuak zabalduz. Zibibox Milagrosak kontzientzia inklusiboa sustatzen du auzoko adingabeen artean eskuz esku zikloaren bidez. Apirilean eta maiatzean aurrentzako tailerrak proiektatu dira eta erakusketa bat antolatu da Hegoalde ikastolako ikasleen lanekin. Iruñako udalak antolatutako arrosadia eskuz esku zikloak jarrera inklusiboa eta solidarioa sustatzen du berriz ere Iruñako auzoko haurren artean. Adimen urritasuna duten personen integraziori modu ludikoan heltzeko tailerren bitartez. Jarduera guztiak debalde dira, Zibibox arrosadian izango dira, gaurtik maiatzaren 14 arte eta desgaitasunen bat duten eta ez duten adingaben bizikidetza bultzatu nahi dute errespetutik eta elkarlanetik. Zehazki 4 tailer aurreikusi dira, baina horietako 2 egun ezberdinetan programatu dira. Gainera, Zibiboxek Hegoalde ikastolako ikaslek egindako artelanen erakusketa bat hartuko du apirilaren 12tik 30. Erakusketak ikastetxeko lehen hezkuntzako maila guztietako ikasleen hainbat sorkuntza biltzen ditu eta horietan emakume artistak garrantzi berezia hartzen du. Ostotza eta loretze bereziko zuhaitzak landatzen ari da Baztango udala. Azkeneko hilabetetan ondaturik dauden Elizondoko Santiago Karrikako zuhaitzak aldatu ditu Baztango udalak. Langintza hortan lorategi zerbitzuaren ardura duten Tasubin sari da, itzuli kolorea usainera itzuli proposamenarekin. Horrela, osto eta loratze bereziak dituzten espezie eta baritateak landatu dira. Gaur gero aurtengo loratzetan ikusi daitezkenak horrela, herriko 2 sarreretan loredun espeziak landatu dira, Cercis silicastrum eta Pyrus
kaldeiraren espezie horien kolore eta usainek asfaltoaren eta neguaren hoztasuna gozatu dezaten. Halaber, karrika berean kolore eta loratzen nahasketa sortu nahi da, Prunus padus wateri eta magnoliari esker. Azkeneko hau karrikako toki estrategikoetan landatu da, ingurune grisagoak edertzeko. Bertzalde azer fremnin eta ginko biloben ostotzek beren inguruei itxura ederra emanen diete, lehenaren kasuan udaberri eta udako berdea udazkeneko gorri bizian bihurtzen da, Santiago karrikako toki ilunei argi emanez. Gingo bilobak kolore hori bizia ematen du udazkenean dagoen tokian arretagunea sortuz. Gainerakoan Santiago karrikako soropiletan ostotza eta lore berexek dituzten zuaiskak landatu dira, toki horiek berexeak egiteko. Akiteko herriko puntu bakartuetan, Baztanberri alderdian espezie berexeagoak landatu dira, neurri handiagokoak lore, osto eta enborrengandik berexeak. Guzti honek segide ematen dio iaz Axular karrikako soropiletan egindako basa parterren proiektuari udaberri uda guztian loratzen arituko diren basa espeziek erein baitziren. Iruritako herrian ere zuaiz berriak landatu ditu Baztango udalak baita Lekarozen ere. Magnak UGPS udalez gaindiko eragin plan sektorial moduan tramitatu nahi du Erdizen egin nahi duen meategi proiektua. Herritarren parte hartzea bermatzeko eta justifikatzeko bilera publikoak egin behar dituzte, lehendabizikoa Gartzainen egin zuten atzo eta Erdiz bizirik plataformak protesta egin zuen kanpoko aldean. Nafarroko gobernuak udalez gaindiko plan sektorialaren tramiteazioari oniritzia emateko nahita ezko baldintzetako bat da Magnak herritarrendako informazio eta partaidetza prozesu bat abiaraztea. Bada, atzo asteartean hasi zuen Magnesitas Navarrak enpresak jardunaldi ziklori Gartzaingo hotelean, eta Erdiz bizirik plataformako kideek gertaera hori baliatu zuten Magnari errateko ez dutela komunalen ebaskorik eta proiektuaren inposiziorik onartuko. Larun batean korrika Malerreka Bortziri eta Saretatik pasatuko da, eta hori dela eta hainbat ekitalde antolatu dituzte girotzeko. Larun batean iritsiko da korrika Malerrekara, Bortziri eta Saretara, zehazki Zubieta herrira iritsiko da goizeko 3 aldera. Ordu txikitan zeharkatuko du Donezte berria, Zunbila, Igantzi, Lesaka. Berara iriste aurreikusten da 6:04. Handik iparraldera sartuko da, Urruña aldera eta berriro Nafarrora itzuliko da. Azkain, Senpere eta Sara zeharkatuz, Zugarra Murdin egonen da goizeko 11:04 gutxitan. Korrika girotzeko ekitaldi andana antolatu dira eskualdean. Horrela, hortzeguna apirilaren 7an Zubietan berso korrika eginen dute Malerrekako berso eskolako kidek. 6:30 hasita Zubietako herriko ostatuan, ondotik merienda izanen da. Hortziralean apirilaren 8an Zubietan Iñaki Perurenak harria, maitasun historia bakarrizketa eta erakustaldia aurkeztuko du, estalpean 7:00. Donezteben 7 hasita berso trikipoteoa eginen dute Santa Lucia plazatik hasita, Iker eta Egoiz Gorosterrazu bersolariak ariko dira kantuan eta Maider eta Olaia musika jotzen. 7:04 hasita burruntaloak eskainiko dituzte herrigunean. Zunbilan, Ulibeltza elkartean afaria izanen dute eta ondotik euskarari buruzko egunean behin jolasa eginen dute. Etxalarren korrikari buruzko uinak dokumentala ikusgai izanen da kulturetxean arratsaldeko 7. Larun bat apirilaren 9an, beran gure txoko elkarteak antolatuta berso bazkari izanen dute, Saio Alkaiza eta Ekinez Zapiain bersolariekin. Ondotik 6etan elektrotxufa, elektrotxarangarekin poteoa herriko karriketan barna. Pandemiak eragindako 2 urteko etenaldiaren ostean apirilaren 30ean Nafarroaren eguna ospatuko dute berriz Baigorrin Zuti Gitezen berriz leloarekin. Zuti Gitezen berriz izanen da Nafarroaren egunaren aurtengo bestaren leloa eta antolatzaileen arabera ospakizunaren itzulera islatzen du. Atzo Iruñako Iparla elkartean egindako aurkezpenean salatu dutenez pandemia urteok azkarki azaildu dituzten Nafarren arteko harremanak, 2 estatuen arteko muga tensiogune bihurtu baita eta horrek Nafarren arteko harremanak eta elkarlanak zaildu ditu.
Horregatik aurtengo Nafarroaren eguna inoiz baino beharrezkoa dela esan dute. Hori horrela lehendabiziko aldiz, Basaitzea elkarteak autobusak antolatu ditu Euskal Herri osotik Nafarroaren egunera hurbiltzeko Iruñatik eta Tafallatik irtengo dira. Eta basaitzea.com atarian hartu daitezke txartelak. Apirilaren 30 da hitzordua eta ekitaldiz beteriko programazioa antolatu dute Baigorrin. Erratzukoak ere ziren sorginek 1611an erratzun gertatutako historia islatzen duen antzerkia aurkeztuko dute apirilaren 8 eta 9 erratzun. Felix Sanz Zabaltzaren Las Brujas de Erratzu liburua euskaratu zuen Nerea Iturriria erratzuarrak eta herritarraren laguntzarekin antzerkia bihurtu dute. Erratzukoak ere ez ziren sorginek izenburupeko antzezlana taularatuko dute datorren asteburuan zehazki apirilaren 8 eta 9 arratsaldeko 8:30 erratzun. Erratzu herriarekin lotura duten 80 lagunetik gora parte hartu dute modu batean edo bertzean antzezlan honetan. Felix Sanz Zabaltzak Erronkariko Burgi herriko bizilagunak idatzitako liburua du oinarri eta egiz gertatutako historia da. Las Brujas de Burgi lana idazten ari zela Iruñako diozesar artxibategian erratzuko sorginen kasuaren berri izan zuen. Eta hori dela eta Las Brujas de Erratzu liburua idatzi zuen bere azken liburua hain zuzen. Erdaraz idatzita eta Nerea Iturriria erratzuarrak antzerki hau egiteko euskerara itzuli behar izan duena. Antzerki bizia eta umori ukitua unitz izan arren, historio latza kontatzen du, zorigaitzeko siniskeri, superstizio eta gaizki ulertutako erlijiotasunak eragindako sufrimendu ekarri baitzuen erratzura 1611an. Eta aspaldiko historia izanik ere, arrazoi ezberdinak direla medio, egunerokotasuna duen gertaerak islatzen dira. Sorgin egiza ere gaur egun ere ematen baita. Musika independientearen minsariak izango dira Nafarroarenan apirilaren 27an Nafarroako 5 finalistekin. Ez naola kontseilariak Madrilen aurkeztu du besteak beste Chill Mafia, Baluka eta Rosario La Tremendita taldeen kontzertuak eskainiko dituen ekitaldia. Musika independentearen min 2022 sarien gala apirilaren 27an eginen dute Iruñako Nafarroarena aretoan eta bortz artista eta talde nafar daude finalisten artean. Chill Mafia, Chica Sobresalto, El Columpio Asesino, Kokoxga eta Naixba. Sariak Espainiako Batasun Fonografiko Independentea banatzen ditu. Rebeka Esnaola, Foru Gobernuko Kultur eta Kirol Kontseilariak, autoren eta editoren elkarte orokorrak esgaek Madrilen duen egoitzan parte hartu du galaren aurkezpenean. Esnaolak Nafarroko musika ekosistema aberatsa baloratu du eta Nafarroko gobernuaren konpromisoa ura bultzatzen eta hazten laguntza da. Dinamizazioaren, sustapenaren eta divulgazioaren parte izanik. Balio katea hobetzea ahalbidetuko duena. Labur bilduz adostasunak sortzea eta ehuntzea gure erkidegoan eta kanpoan sendotasun handiagoa izan dezagun. Chill Mafia talde iruindarrak 2 saritarako finalista da, talde soberbiririk onena eta euskarazko albunik onena. Bertzalde Chica Sobresaltok Maialen Gurbindok jatorrizko letra onenaren kategoriako izendapena lortu du eta El Columpio Asesinok grabazio elektroniko onenaren kategorikoa. Koixkoxka rock disko onenaren izendapena jaso du izen bereko bere azken lanarengatik eta Naixba Nimri Nafarroan jaiotako abeslari eta aktorea finalista izan da bideoklip onenaren kategorian. Beietz taldeak bere bigarren diska askatu ingura kaleratu du, Arbizuko taldeak doinu folk zeltiarren eta rock punk edo eta reggae ritmoen arteko fusioa eskaintzen du. Beietz taldeak askatua ingura izeneko bigarren lana argitaratu du. Horrekin batera dator izen bera daraman abestearen bideoklipa. Diskoa 8 kantuz osatua dago Arbizuko estudio baten peio eskalarik grabatua. Batera abestiak ematen dio hasiera lanari. Aldarrikatzailea azkarra eta alaia da eta marea morearen indarra ozeanoko olatuen parekoa dela oihukatzen digu. Arbizuko taldeak doinu folk zeltiarren eta rock punk edo eta reggae erritmoen arteko fusio eskaintzen du. Aurkezpen kontzertu eskainiko du apirilaren 23an Irurzunen eta maiatzak 27an Bilbon.
Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak. Eskerrik asko beste behin zuen arretagatik eta hurrengora arte.